Ongetorri guztio, Ipar Euskal Herrian hasiko gara gaurkoan Marieniako auziperatuei isuna igo diete. 8.752 euro ordaintzera zigortu dituzte Ostia kolektiboko militanteak. Paueko dei auzitegiak 2022ko abenduan egindako desobedientzia ekintza batengatik errudun jo zituzten laukideak Baionako auzitegia. Euskal Herriko pentsiodune mugimenduak 155.152 sinadura aurkeztu ditu ostegun honetan Gasteizko Legebiltzarrean. 4 hilabete zibili dira sinadura bilketan herri ekimen legegilearen alde. Nafarroan Sunsundegiren itxieraren ardura politikoa argitzeko eskatu du LAB sindikatuak, agintari publikoen eta Volvo multinazionalaren utzikeria salatu du sindikatuak, ohartarazi du langileak babesik gabe daudela. Euskarazko eduki sortzailea da Andrea González Gazte Bergararra. Gaur egun YouTubeen, TikToken edota Instagramen bere egunerokotasuna, tagak eta beste hainbat gauza partekatzen ditu. Euskal Herriko eduki sortzaileen munduaz eta bertan neska gazte izateaz hitz egin digu besteak beste Hamaika Telebistako aktualitate solasaldia. Ongietorri guztioi Hamaika Telebistako aktualitate solasaldira. Gaurkoan sare sozialetan euskarazko edukia sortzen dabilen neska gazte bat dugu gurean. Mundu virtualetik Hamaika Telebistara etorri zaigu Andrea González, ongietorri. Kaixo, eskerrik asko. Bai, mila esker zuri ere gurean izatearren. Andrea, lehenik eta behin konta iguzu 3 hitzetan aurkeztu munduari nolakoa zaren, nor zara? Bueno, ni naiz Andrea, Bergarako gazte bat, 26 urte dauzkat, eta berba itxi asko gustatzen jatenez, erabakin eman nire bizitzia, mentalzati bat eta egunerokotasuneko gauzak sare sozialetan partekatzia. Eta honaino heldu gara. Bai, honaino heldu gara esan bezala eduki sortzailea zarazu, euskarazko eduki sortzailea, neska gaztea, konta iguzu hasiera-hasieratik nondik datorkizu edukia sortzeko grein hau, noiztik hasi zinen edukia sortzen? Berba beti da nire jendota asko eta etxian askotan esan duz isildu ja, pesada. Eta pandemia heldu zanean, kuadriako, etxe bestetarrak deitzen talde bat, hasi ginen bideoak itzen egunero, egunero itxen ginen jartzen ginen gai bat, gaur adibidez gare onda hartzan ez dakinun, eta bideoak itxen ginen zen eta alkarri bidali, eta gero nik itxena montagia, eta dauzko nire kanalean, baina modu pribatu batean, eta pixkat hortik, eta gero mundu guztia, deskonfinatzen hasi ginen nian, nire etxerian geratu behar zan nintzen, COVID-a rapaune galako, eta itxen notzen balaguni, niri jatun gustatzen egunero gotia bideo deixan, 24/7 orduan, itxen notzen bideoak, egunero zitzen eman, eta bihal dutxen notzen. Eta esan notzen, inbiot bat, baina publiko. Eta inemanak, kriston exitu haukizean ere inguruan, eta esan eman, jarraitu ingo. Gaur egun baina, non topatuz alzaitugu hau da TikToken, zein zare sozialetan egiten duzu? Bat ez Instagramen egunerokotasuneko gauza txikixak eta igotzen, eta postako jende asko ez dut ematen daukan garrantzia baina niretako da, leku bat hor gordetzeko zuriak dien gauzak eta gauza kutxunak, eta gero YouTubeen batez Arnaz Luziauko edukixak, diela love mas, superrondo pasatzen dut grabatzen eta editatzen, eta TikToken baitxa. Batez 3 sare sozial horretan. Hobi baten moduan egiten dituzu, edo agian etorkizun batean hortaz bizi nahiko zenuke? Hori da bastante polemikoa, polemikoa ez da, baina badakigu gaur egun Euskal Herrixan euskera sortzean eduki bat oso zaila dela bertatik bizitzia. Azteko guk bezdutagulako ematen askotan garrantzia eta ingurukuek bezdutzelako ematen, eta azkenian bada proiektu bat, danok hortan sinistuko baginu bizigarria izango zana, baina gaur-gaurkoz esan geinke ez dala. Orduan, hobi bezala ez dut espero hortatik bizitzia, hortaz gain gustatzen gat beste pila gauza itxia,
Baina, bueno, ondo gongo esan bai hobi horretatik, hainbeste lan eta denbora eskintzen duztasun horretatik, etekin ekonomiko bat eta alizatia. Hala ere, da horrek kriston plangintza handia eskatzen duela, lan baten antzerako neurriko plangintza bat, ez? Bai, berez, jende askok antolatzen ditu bere bideoak, eta eitzen daugi doi bat, zer eta nola nahi da ben grabau, eta kriston emaitza politxak irtetzen dira, hortik, egisa da, etekina hobia aldala izan, guztuak guztue, baina nire kasuan antolatzen dut, igual, noia, azte buru pasa, ez dakit nora. Uste dut hemen inbia dituten gauzak, interesgarriak zuerta igual jakuela nire komunitateai. Edo, noia, 40 minuturrok, atortxu, olako, jo que se, gazteon eskutik, olako zerbaitek uste dut badaukala bebai, edukitik eta politikotik bebai. Orduan, aldi berian, da, aizialdia, baina politizatzen zabiz jendia, eta nire ustez hori oso garrantzitsua da, ze gaur egun itxen dugun dana politika da. Beraz, eduki sortzailearen figura bera ere uste duzu politikoa dela? Bai, uste dut norberak egiten daben autu hori, zer erakutziko dut nola, ze hitzekin kontauko dut, eta ze ikuspuntutik badala oso erabakigarria guk gure bizitzetan hartzen ditugun autu horrek hartzerako orduan. Eta norbaitek kontatzen badutzu zerbait, identifikauta sentitzen nahi egoera honekin, sentitzeza komunitate horren parte. Orduan, uste dut hortik bebai politizatzeko aukera dagoela eta hortik politizatzen dela. Bai, eta hildo beretik neska gaztea zarazu, nola ikusten duzu zure burua influencer bezala neska gazte izan da? Uste duzu kanpotik ere alde honak eta alde txarrak dituela, nola ikusten, nola pertsibitzen dira neska gazteak? Bai, lehenengo, nik esango neban influencer, baino eduki sortzaile askotan eski influencer, nik ez dut, influentzeuko dituen nire lagunak, taberna batera jun baino beste batera juteko, merkeo badalako edo gehiago zinizteotelako taberna horren baloretan. Baina, edukisa sortzerako orduan, bai uste dut, ni emakume moduan identifikauta gizarte honetan, bai daukagula askotan presio sozial bat edo estereotipo eta kanon batzuk betetzeko, eta askotan irtetzen hortik, jendiak zure edukisa ez da bela beste kontsumitzen edo ez badozu itxen ohiko edukia. Nik beti izaten dut, ni argitxon tamainokoa naiz, eta gaur egun gizartean izan beza oso altia, oso argala, ez dakiz zer, eske nik ez ditut horrek betetzen eta ez dut erakutziko errealitate bat ez da nori. Eta uste dut guk gazte izan da eta kasu honetan emakume bai erakustian gauza horrek bai izan geinkela eredu datozen generazioetan eta gure inguruekuei beherakusteko aukera aurrek badarela, pila bat gorputz mota existitzen diela eta guri dagokigun ardura horretatik hartzia figura hau. Esan genezake gaur egun duela 10 bat urterekin konparatuta beste aro bat handagoela Euskal Herriko eduki sortzaileen mundua. Nolako irakurketa egiten duzu? Nolako zerta ikusten duzuna sare sozialetan? Azteko ikusten dut edukisa azkarra sortzen den einean eta berdin dago edukisa utzalagoa izatia sortzia dela helburua eta egunero aktibo egotia. Eta, nola esan jendia ofendidu gabe. Askok ibilbide luzia haua edo motza haua, baina zuria dan horretan, sakon hau ibili hostian, esaten duzula, ostras, ni nabil hemen, nire iritziz kalitatezko eduki bat sortzen, eta saiatu nahi zan publiko zabalau baten gana heltzen, eta hemen etortzen da, pertsona bat eitzen ditu, lau bideo dantza ditzen euskerazko musika batekin, eta deitzen dutze leku guztietatik. Bideak ez diela berdinak danentzat, eta gaur egun asko zerreztasun haundixoak darela, depende ze estereotipo edo ze kanon betetzen duzun. Eta hau batzuntzat, alda izan, oso ona eren ibilbiderako, baina beste batzuntzat da, fizikoa eta hizkuntza dia ardatzak, ez da berak saltzen da bena, zer saltzen da ben nola
ez dakit, hor bakoitzak itxeko nahi da bena hausnarketia, baina hori da nik eta pare bat lagunek aspalditik daukagun hausnarketa bat. Ba bai, egoera gizartearen isla dela esan duzu baita aurretik ere, komunitateare aipatu duzu, komunitateare desberdina izan behar da, influencer bakoitzaren arabera, nolako komunitatea duzuzuk? Ez que nire komunitatea lo más, ez que superrondo pensatzen dut erekin, komunitate honetan sartzen dira, familitxatik azitzen, ere lehen guztiak, ez que dira lo más eraketan ikusten ditue bideoak, Bergarako jendia, lagunak, militantziako kidiak, eta bada oso jende, ez que salserua, eta beti gerturatzen dira kalentiko lazuek, ez dakiz zer, eta horrek bai itxen dutzu, sentitzia daukozula hor babes bat, eta nik ez dut esaten inundik inora gauza danak ondo itxen ditzutenik, eta uste dut eduki sortzaile askok bezala, danok dauzkogula gure iritzi kontrajarriak eta gure jarrera kontrajarriak bebai, uste dut hau, baina gero hau itxen dut edo hau erakusten dut, baina uste dut komunitate honek bebadak isila ulertzen, momentu, ulertzen edo irakurketia itxen, momentu bakoitzean plazaratzen dien gauzak, orduan dago superguai. Bueno, eta amaierara helduz, aurra begira zer egiteko asmoa duzu? Hurrengo bideoaren aurrapenik ematerik baduzu, edo... Bai, bueno, asteburu honetan kuadriakoak asteburu pasagoiaz, etxe rural batera, eta ez dakit hor grabako duten. Ze askotan, klaro, saia izaten da, zuk grabatzen duzu eduki bat, baina jende gehixokin zare, eta ez daukazu, zetan jende hori behartu agertzera, orduan batzutan, nik zaintzen dut eta galdetzen dut, aldot grabau ez, eta ez bada hori, izango da ja, suposatzen dut Bergarako jaixak, horrelanketa, eta hori dana. Zerbait baduzu buruan jaietarako? Bueno, aurrekoan Bergarako kartela sarrian ibile ginen kontzertu batzuk ikusten, eta okurri jaten idea bat, ondioz dut garatu, así que, hau da esklusioa pixkat. Bergarako musikarixak edo Bergaran musika sortzen daben jendia elkarrizketatzia, baina ez elkarrizketa modu baten, ez ere lanean inguruan galetzia, gauzak, kalekuak, ze jaten dozu, noiz baitzen jan dozu lehenengo postria eta gero lehenengo platera, eta holako gauzak. Kolakaua do Nesquik. Literal, hori, ni beti Nesquik, importante. Azpi parratzekoa. Bueno, eta orain bai amaiera emateko elkarrizketari, normalean jolas bat egiten dugu elkarrizketatuekin, nik hitz bat esan eta zuk burura etortzen den zaizun lehenengo gauza erantzun beharko diazu, bai? Bale. Prest, Andrea? Bai. Bai, bueno, mundu virtuala. Sare sozialak. Influencerra. Famatua. Euskara? Euskalduna. Eta, ez dakit mezurik edo zabalduneko zenuke... Bai, oin euskaraldia hasten dala, aprobetxatzia esateko euskaraldia edo euskaraz bizitzeko autua ez dala bakarrik egun hauetan gauzatu behar, baizik eta bizitza guztian hartu beharreko autu bat dala, gure hizkuntza euskara dela eta guk ez badugu zaintzen, inok ez dabela zainduko, eta jarraitzeko sustatzen sare sozialetako edukiak babesten eta kontsumitzen. Mezu honekin agurtuko gara, badakizu euskaraldia hasiko dela, gaur hasiko da zehazki, beraz, jarri ezagun denok txapa eta gure hizkuntza hoan, mila esker Andrea gura izatearen. Zuei, gonbidapena gaitxik. Arabaragoa zorain Arabako batzar nagusiek Trebiñu Araban txertatzearen aldeko mozioa onartu dute. Arabako batzar nagusiek Trebiñu Araban txertatzearen aldeko mozioa onartu dute. Elkarrekin Arabak aurkeztutako mozioaren erantzuna izan da. Horrela, Arabako batzar nagusiek babesa eman diete Trebiñu eta Argantzungo udalei. Azaldu dutenez, Trebiñuko enklabea Araban integratzeko eta egoera ezoiko eta anakronikoari irtenbidea emateko abian jarditzaketen ekimen guztiak babestuko dituzte. Onartutako akordioa ganberako gehiengoak sinatu du, EH Bilduk, EAJak, PSEek eta Elkarrekin Arabak.
Mozioak Trebiñuko herritarrek EHUko bekak jasotzeko aukera izatea ere aldarrikatzen du. Araban sartzeko balizko prozesua amaitu arte. Horren harira EH Bilduko Eba López de Arroyabek integrazioaren alde egiten duten guztien arteko lankidetza bultzatzearen alde dagoela adierazi du. Eta azpimarratu du aldarrikapen historiko bati berriro heltzeko eta behin betiko irtenbidea emateko lehen urratsa izan behar duela. Egungo Trebiñuko egoera berezia da, izan ere Burgosko probintziako lurraldea da eta beraz Gaztela eta Leongo autonomia erkidegokoa, baina Euskal Autonomia Erkidegoaren zati den Arabako probintziak inguratzen du erabat. Geografikoki gainera Gasteiztik Burgos probintziatik baino askoz gertuago dago, hala ere administratiboki Burgos eta Gaztela eta Leonen menpe dago. Egoera hau eztabaidarako arrazoi izan da askotan, esaterako COVID-19ak eragindako pandemian udalerriak Euskal Herrian ezarritako neurrien alde egin nahi zuen arren, Gaztela eta Leongokoak jarraitu behar zituen. Aurten 11 urte bete dira Arabako Batzar Nagusiek Trebiñu Araban sartzearen aldeko aurreko mozioa onartu zutenetik. Eta 27 urte, Trebiñuko gehiengo zabal batek Araban herri kontsultan sartzea aldarrikatu zutenetik. Iritsi zaigu gure hizkuntza ohiturak aldatzeko unea, hasi da Euskaraldia. Hasi da Euskaraldia eta maiatzaren 15-tik 25-era 11 egunetan zehar Euskal Herri osoko milaka lagunek euren hizkuntza ohiturak aldatu eta euskaraz gehiago eta erosoago egiteko saiakera egingo dute. Euskara aktibatzeko egiten den ariketa sozialik masiboena da Euskaraldia. Eta lehen aldiz egin zenetik egiaztatu da euskarazko hizkuntza ohituretan aldaketa eragiten duela. Garrantzitsua da gogoraraztea Euskaraldiak proposatzen duen ariketa ez dagoela gaitasunekin lotuta, baizik eta portaerarekin. Hala, belarri prest eta ahobiziek gutxienez aste eta erdian lehen hitzak euskaraz egiteko ahalegina egingo dute, eta elkarrizketa elebidunak ugarituko dira han eta hemen. Belarri prest direnak eroso esango dio parean duenari, berarekin euskaraz hitz egiteko, eta alduen guztietan berak ere euskaraz egingo du. Euskaraz erosoago aritzeko, txapa jantzita ibiliko dira herritarrak 11 egunetan, kalean, eskolan, lanean eta aisialdian. Euskaraldiaren 4. edizioa hasi dela ospatzeko, udaberri giroan murgilduta gainera 11 ekitaldi antolatu dira Euskal Herriko txoko askotan. Ekitaldi nagusiak Donostian, Iruñean, Getxon, Gasteizen, Bilbon eta Baionan egingo direla iragarri dute antolatzaileek, baina beste toki askotan ere egingo dira. Testu bateratu bat irakurriko da eta denek batera jarriko dute Euskaraldiko txapa arratsaldeko 7:00. Hortik aurrera dantza, musika eta ikuskizunak izango dira, eta datozen egunetan ere ekitaldiak ez dira faltako. Hala, paparrean txapak jantzita, elkar mugituz egingo dugu. 2023 urtean sortu zen Stop Variante Las Carreras plataforma Bizkaiko Foru Aldundiak Abanto Zerbenako auzoan eraikin nahi duen saihesbidearen proiektuarekin desadostasun handia zegoelako, alegazio epean daudela adierazi digu Jon Andoni Kobo plataformako eta auzoko kideak. 2023 urtean sortu zuten Abanton Stop Variante plataforma Las Carreras auzoko bizilagunek Bizkaiko Foru Aldundiak bultzatuta egin nahi duten saihesbidearen trazadurarekin erabateko desadostasuna erakusteko helburuz. Azpiegitura hori kaltegarria dela diote bai ingurunearentzat bai haien komunitatearentzat, eta beraz proposatutako trazadura ez datorrela bat diote bizilagunen benetako premiekin. Jon Andoni Kobo Stop Variante Las Carreras plataformako kidearekin elkartu gara. Martxoaren 28an agerraldia egin genuen, manifestazio arrakastatsua izan genuen hemen herrian, eta batez ere bi gauza salatzeko. Lehenengoa, herritarron parte hartzea ez dela garatu prozesu osoan zehar, proiektuaren prozesu osoan zehar, eta bestetik, larriki eragingo diolako ekosistemei, biodibertsitateari eta bizilagunon bizi kalitateari. 2023 urtean enteratu ginen albiste bati esker, eta berri hau heldu zen hauteskundeak baino lehen.
Orduan, herriarentzako sorpresa bat izan zen, horrelako proiektu bat edo makroproiektu bat garatzea hemen herrian inolako informaziorik gabe. Beraz, ordutik Stop Variante de las Carreras plataforma sortu zen, nolabait informatzeko eta gardetasun osoz informatu ahal izateko herritarroi. Jendeak herrian ez zekien eta gainera alkate Saoia Imanol Pradales diputatu ohiarekin etorri ziren justo ona albiste horren berri emotera. Plataforma hau sortu zen berri hau eta gero, 2023 urtean, auzokide lantalde potente bat hartu zuen lekukoa plataformarekin, egin zen lehenengo gauza, zen informatzea, irakurtzea, proiektua aztertzea, ikertzea, denbora pila bat eman dugu proiektuak ikusten. Orduan, hortik aurrera, gure armarik baliotzuena izan da herritarroi informatzea gardetasun osoz. Izan ere, uste genuelako nolabait informazioa falta zela, ez geneukan herriak behar zuen informazio hori. Hortaz, manifestazioak antolatu ditugu, herri asanbladak antolatu ditugu, udaletxetako osoko bilkuretara gerturatu gara, batzar nagusietara ere gerturatu gara, eta manifestazioak eta mobilizazioak garatu ditugu 2 urte hauetan zehar. Martxoan eginiko prentsaurrekoan jakinarazi zutenez, partikularrek, kolektiboek, elkarteek eta erakundeek hasierako proiektuaren aurka alegazio ugari aurkeztu zituztenez, Ingurune Natural Sailak berak proiektu berri bat garatzeko eskatu zion azpiegitura sailari. Plataformaren ustez, proiektu berri honek oraindik ez dio sakonki heldu erabateko lurperatzeari edo alternatibari eta aurreko planteamenduaren ezaugarri bertsuei eusten die. Hainbat arrazoirengatik. Lehenengoa, gaur egun daukagun errepidea eta 2 zazpirulau bezala ezagutzen dugun errepidea ez da inoiz desagertuko, berdin mantenduko da eta ez da inoiz bulebar bat eraikiko, esaten zuten bezala. Orduan, sarata biderkatuko da. Batetik daukagun errepidearen sarata mantenduko delako eta bestetik eraikitzen baldin badute variante berri hau etxebizitzetatik 23 metrotara eraikiko dutelako. Gainera, errepide berri hau eraikitzen baldin badute, baliozko puntu batean eraikiko litzateke. Izan ere, itsasertzeko berdegunearen eta mehatzaldeko barruko berdegunaren arteko lotura ekologikoa izanik. Horrek zer esan nahi du? Montaño mendiaren azpiko aldean ekodukto edo ekobide bat eraiki nahi dute, 400 metrokoa. Ekobide bat landarez estalitako zubi bat da eta normalean errepideen gainean eraikitzen da. Kasu honetan, A8aren gainean eraiki nahi dute eta animaliek alde batetik bestera pasatzeko modu seguru batean eraikitzen dira. Orduan, uste dugu ez dela bateragarria eraiki nahi izatea hemen ekobide bat gero 500 metrotara variante hau eraikitzen baldin badute. Non geratuko da animalientzat konexioa edo lotura hori naturarekiko? Eta azken arrazoia, eraiki nahi duten zelaien gainean Somorrostroko gudua garatu zen eta balio historiko eta kultural handiko parajea izanik. Modu berean, agerian utzi nahi izan dute herritarrek ez dutela proiektuaren plangintzan parte hartu. Las Carreraseko herritarrok ez dugu parte hartzeko eskubidea izan proiektuaren garapenean eta prozesu osoan zehar, eta horri egon da bebai gure borroka, salatu dugulako horrelako proiektu batekin herritarron etorkizuna erabakitzeko eskubidea herritarrok daukagula. Ez digute inoiz galdetu ea variante hau nahi dugun, ea herri honek behar duen variante hau. Beraz, uste dugu irmoki herritarrok horren eskubide eta horren alde borrokatu behar dugula, parte hartzearen alde. Eman diguten aukera bakarra alegatzea izan da. Alegazio prozesuan alegazioak aurkeztu genituen lehenengo proiekturako, orain egiten ari garen bezala 2. proiektu honetarako, eta bai, alkatea agertzen da esanez kontsulta bat egingo duela herrian, baina noiz eta nola helduko da kontsulta hori. Behin proiektua garatuta dagoenean, horrek ez du baliorik izango. Gaur egun alegazio prozesuan daude. Maiatzaren 22an amaituko da prozesu hori, naiz eta agian luzatzeko aukera ere planteatu duten. Bada, oraingoz, orainari begira gaude, izan ere, alegazio prozesuan aurkitzen gara orain, eta Stop Variante plataformak bereak aurkeztu ditu dagoeneko,
Gure azken kanpaina Olatua gara lelopean izendatu dugu eta ahalik eta alegazio gehiegen aurkeztu nahi ditugu. Alegazioak dira gure armarik baliotsuena, horregatik sortu dugu Olatua gara kanpaina eta elkartasun olatu bat sortu nahi dugu. Alegazio elkartasun olatua sortu nahi dugu ahalik eta alegazio gehien aurkezteko. Eta hemen utzi nahi dut nire hausnarketa. Zein da eraiki nahi dugun herria? Zein da utzi nahi dugun etorkizuna gure ondorengoi? Orain da momentua borrokatzeko, alegazioak aurkezteko eta kalera irtetzeko. Ikusentzunezkoei erreparatuz Gaizka Izagirrek konta iguzu. Iepa, haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Zinemetan Pello Gutierrez Peñalba zinegilearen erreplika. 1979an Hernaniko Zikuñagako Ama Birjina desagertu egin zen eta bertako biztanleak euren irudi ikonikorik gabe geratu ziren. Hutsune bat horma hobian, hutsune kolektibo bat. Hutsunei buruzko filma baita hau. Juanmi Gutierrez zinemagilea Pelloren aita duela urte batzuk hiltzen. Orain, denbora igaro dela bere filmetara itzuli da eta oso pertsonala den oroimen ariketa bat egin du. Bere aitaren hutsunea eta Zikuñagako Ama Birjinaren irudiaren desagerpena ditu abiapuntu filmak, eta irudien eta hauen gabezien garrantzia eta hutsuneak betetzeko beharra azpimarratzen ditu. Izenburuak erreplika ez dio soilik erreferentzia egiten Ama Birjinaren erreplikari, pelikulan zehar aitaren pelikula zaharren erreplikak ere egiten ditu. Makusin, Mari Sorgin Eiztari, mundu magikoak eta errealak bat egingo dute euskal mitologiarekin lotura duen ekoizpen berrian, Sorgine izan arituko den Mari protagonista nagusia izanik. Euskal mitologia ardatz hartuta umore garratza, abenturak, naturaz gaindiko ahalmenak eta elementuak uztartuko ditu fikziozko telesail berriak. Ustekabeko egoera zein pertsonaiak agertuko dira mundu magikoan barneratuta. Bihartik aurrera ostiralero atal berri bat izango da ikusgai. Netflixen aldiz, drama erromantikoen zaleentzat betirako telesaila. Haurtzaroko bi lagun nerabezaroan elkartu eta maitemindu egingo dira. Lehenengo maitasunaren poza eta mina biziko dute, bizitza betirako aldatuko dien lehen maitasun bat. Eta amaitzeko Movistarren Pikondo sakratuaren hazia. Iranen, 2022 urtean girotua, istilu politikoak areagotu ala epaile baten erantzunkizuna bere bizitza lasaian eragiten hasten da. Gobernuak eman zion pistola desagertzen zaionean, sus motxarra hartuko die etxeko emakumei. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zernon-ikusi.eus webunean topatuko dituzuela. Arima Soul eta Makalaren gaua bestearekin agurtuko gara ostegun honetan. Ongi izan.